Bueno, nik gaur bi pelikulari buruz hitz egingo dut. Batetik Past Lives, Celine Song zuzendariarena, Perlak sailekoa, eta bestetik Perfect Days, Wim Wendersena, Perlak sailean ere. Just a perfect day. Perfect Daysek kontatzen digu gizon japones baten egunerokoa. Tokion bizi da bera, Tokioko komun publikoak garbitzen lan egiten du. Eta berak daka bere rutina oso markatua, ez? Egunero jaikitzen da, hortza garbitzen ditu, bere landaretxoak ureztatzen ditu, eta lanera doa. Gizon itz gutxiko gizona da, nahiko serioa. Eta, norbait, errutina hori apurtuko duten ingurua barrek edo gertaerek erakutsiko diote pixkat zenbat duen perfektutik bere rutinak edo imperfektutik. Eta asko gustatu zaidana izan da, nola txikitasunean eraikitzen doan errutina hori eta errutina horrek zein garrantzia daukan pertsonaiarentzat, detailetan oinarrituta, eta nola simplea edo arrunta edo aspergarria ere izan daitekeen errutina batek badaukan bere zergatia eta bere garrantzia protagonistarentzat. Eta Past Lives Celine Song zuzendariarena bere lehen luzemetraia da. Celine Song estatu batuarra eta hegokorearra da. Eta historiak ere bere zati bat edukiko du hegokorean eta beste zati bat estatu batuetan. Bi lagunen historia edo bidea kontatzen du pelikulak, 24 urtez luzatzen den historia bat. Hasiko da Korean, bi lagun hauek eskolara elkarrekin doaz, txikitako lagunak dira, Kanadara joan beharko da bizitzera neska, bere familiak bertan topatu dulako lana. Eta ikusiko dugu nolabait, Kanadatik estatu batuetara migratuko du neska gazte honek, eta nola beraien erarremana, hasiera batean bideo dei bidez eta ondoren aurrez aurre elkartuko direnean nola garatuko den. Maitasun historio bat dela esan dezakegu, baina gehien bat gustatu zaidana da nola maitasun historio edo komedia romantiko deitu dezakegun film horietako klitxe guztiak hautsi dituen songek. Eta oso errealak diren pertsonaiak, oso errealak diren elkarrizketak eta melodramatismorik gabeko historio bat eraiki duen. Historio txikia da, xamurra eta esan dezagun mengarria ere.